hasi ginean, nintan ere lehenguzua, xabat, baloman honi biltzeana, zean, aitakin gurasoak egin genuen apustu bat, honea torri izeta eta bizikitan torri honea izeta eta are jasotzen probatuko gendura. Eta holaxe behin torri ginen da, gustabiltzea egun da, ordutik aurrea hemen etortzea. Hasiko nintzen 13 urtegin, hasi ja 10 urtea. Astian bitan entrenatzea du harriagin, normalen asteazkena da larunbata, eta gero gimnasioa eta mendi buelta geure kaxa egiten segitze dugu. Udara bintzat borobil atea zait, una izenetan suerti eukiet, una izen txapelketan irabazio bintzat guztua ertetzeko posibilidadi eukiet, eta egile esan borobila, kostakoa berriz beste olako denboraldi bat itia. Beti gorakua do, ezta? Baina, bueno, entrenatzen zaigi berda eta lan asko du aurretikan. Egile esan nahi nuen espero, ezta? Espero izan gauza bat. Eta, bueno, ilusio handi egin egile esan, zarautzen premio hori ematia eta guztua.